Bideo honetan beste hiru laukiren azalerak kalkulatzen dira. Erronboa, erronboidea eta trapezioa. Erronboaren kasuan diagonalak ezagutu behar ditugu. Erronboak bi diagonal izaten ditu. Handiagoa bat eta txikiagoa bestea. Azalera kalkulatzeko bi diagonal horien biderketa egin behar da, diagonal handia bider diagonal txikia, eta balio hori zati bi zatitu. 50 eta 60 zentimetroko diagonalak dituen erronbo baten kasuan, bere azalera 60 bider 50 zati bi izango da. Beraz, kasu honetan, 50 eta 60 zentimetroko diagonalak dituen erronboaren azalera 1500 zentimetro koadrokoa izango da. Erronboidearen kasuan, bere altuera behar dugu. Altuerak zuzena izan behar du. Kasu honetan aldeak okerrak dituenez, ez digu balio formulan aplikatzeko. Lerro perpendikular hau behar dugulako. Baina formula karratuaren eta laukiaren antzekoa izango da. Oinarrian dagoen aldea bider altuera egin beharko dugu. Kasu honetan 10 zentimetroko oinarria eta 8 dezimetroko altuera dituen erronboidearen azalera kalkulatzeko 10 bider 8 egin beharko dugu. Emaitza 80 dezimetro koadro izango da. Trapezioaren kasuan bere bi oinarriak behar ditugu. Trapezioek oinarri txikiago bat eta handiago bat izaten dute. Altuera ere behar dugu. Altuera biderkatu beharko dugu bi oinarrien baturarekin. Hau gehi hau egin beharko dugu eta hori altueragatik biderkatu. Eta ematen digunak zati bi egin beharko da. 7 zentimetro eta 10 zentimetroko oinarriak dituen trapezio batean, demagun hau 7 eta hau 10, eta altuera 5 zentimetro dituenan, bere emaitza 10 gehi 7 eginez, 70 bider 5, zati bi egin beharko dugu.